Cristina Brunetti Gayoso de los Cobos izena zuen Mandasko dukesak. Emakume horren figura aldarrikatzeko helburuarekin jarri ditugu martxan bisita teatralizatu batzuk, azaltzen digu parkea nola sortu zen, nola joan ziren beraien udako finka hori eratzen, nola joan ziren inguruko baserrietako lurrak erosten, eta gaur egun, bertan ikus daiteke jauregi eder hori ere nola joan ziren eraikitzen, ez? Hilabete bakoitzeko azken igandean jarri ditugu bizita gidatu hauek, baina arrakasta ikusita erabaki dugu udako hilabeteetan behintzat bikoiztea eskaintza, eta izango ditugu hilabete bakoitzeko azken larumatean eta igandean bi bisita gidatu, bat euskaraz eta bestea gazteleraz. Bisita teatralizatu hauek kutsu historiko bat dute, baina bai aipatzen dugu zuhaitz espezie desberdin dauden parkean, mundu zabaleko espezie ugari ekarri zituzten dukesak parkera, Libanoko zedro eder bat, sekuoia erraldoi batzuk, gingo biloba horren alde batzuk ere, eta horien guztien xehetasunak.